Ongi etorri Xerezaderen Artxiboa literatur podcastera. Podcasta hau egiten dugu Saioa Gabikagoge askoak, Jasone Larrinagak eta Ana Moralesek Bilbo Hiria Irratiko estudioan. Guk bezala, zuk ere uste baduzu munduan gauza gutxi direla hain atseginak nola ipuin on bat patxada zentzutea, gera zaitez gurekin, eta prestatu munduko kontakizunik bikainenez, euskaraz gozatzeko. Gaur, Xerezaderen Artxiboan, Bere parekoen epaimahaia. Egilea, Susan Glaspell. Euskarazko itzulpena, Ana Morales. Susan Glaspell, Iowan, Amerikako Estatu Batuetan jaio zen 1876an. Unibertsitateko ikasketak amaitu eta gero, kazetari hasi zen Des Moines Daily News egunkarian. Narrazioak ere idazten hasi zen, eta literatura aldizkarietan argitaratzen, adibidez Harpersen eta Ladies' Home Journalen. 1913an, George Cram Cook idazlarekin ezkondu zen. Elkarrekin, Provincetown Playhouse antzokia sortu zuten Massachusettsen. Bertan, idazle estatubatuarrek sortutako antzerki lan esperimentalak antzesten ziren. Garai hartan, hor taularatzen zen Amerikako teatrorik abanguardistena. Gaur irakurriko dugun ipuina, Bere parekoen epaimahaia edo A Jury of Her Peers jatorrizko izenez, ekitaldi bakarreko antzerki lana izan zen hasieran, eta Trifles zuen izena, hau da, uskeriak. Glaspellek berak roletako bat jokatu zuen lehenengo antzestu zenean 1916an. Handik urtebetera, ipuin moduan berridatzi zuen. Lan hau idazteko inspirazioa, Glaspellek kazetaria zenean ikertutako benetako gertakari bat izan zen. Lur jabe bat, aizkorakada batez hilda agertu zen bere ohean, Indianola herrian, Iowan. Haren emazteari leporatu zioten hilketa, eta epaiketa eginik, bizi osorako gartzela zigorra ezarri zioten. Glaspellek jarraipena egin zion istorio osoari 26 artikuloren bidez, eta pixkanaka, emakumearengandik gero eta gertuago sentituz joan zen. Bere parekoen epaimahaian, Glaspellek beste gai batzuen artean, aztertzen du isolamendu fisiko eta mentalak gizabanakoarengan daukan efektua, bai eta aurreritziek eragindako itzumena. Dixon Countyn hilketa bat gertatu da. Wright jauna hilda agertu da bere ohean. 5 lagun bildu dira hilketa gertatu den etxean. Alde batetik 3 gizon. Henderson jauna, konderriko fiskala dena, Peters jauna, xerifa, eta Hale jauna, auzoko baserritarra, hilketa gertatu ondoren etxe horretara joandako lehen pertsona. Bestetik, 2 emakume. Peters Andrea, xerifaren emaztea. Eta, bestetik, Martha Hale, Hale baserritarraren emaztea. Historioaren ardatza den emakumea, Wright Andrea, atxilotuta dago senarraren hilketaren susmopean eta ez da agertzen ipuinean, bainaren presentzia sukalde horretako objektu guztietan inprimatuta dago. Izan ere, Wright Andreak, Minnie Foster ezkonta aurreko izenez, bere historioa utzi du idatzita bere garbiketa lanean, bere sukaldeko ontzietan, bere josketan. Hala ere, testu hori irakurtezina da frogabila dabiltzan gizonezkoentzat. Emakumeek bakarrik jakingo dute dekodetzen uskeria horiek osatutako mezua. Bere parekoen epaimahaia. Susan Glaspell. Euskarazko itzulpena, Ana Morales. Martha Halek kontraatea zabaldu eta iparraizearen ebakia sentitu zuenean, barrura itzuli zen artilezko xal handiaren bila.
Arineketan burua xalean biltzen zuen bitartean, eskandaluz begiratu zion sukaldeari. Etzen kontu arrunta gaur kalera joatera behartzen zuena. Segurutik, urrunago zegoen arrunta izatetik, Dixon Countin sekula gertatutako beste ezer baino. Bainaren begiak ikusi zuena izan zen, sukaldea etzegoela kalera joateko moduan. Ogia egiteko irina nahasteko prest, erdia galbaetik pasatua eta erdia pasatu barik. Gorrotatzen zuen gauzak erdizka ustea, baina zereginaren erdian zegoen hiritik etorri zirenean Hale jaunaren bila, eta gero xerifa sartu zen etxean, esanez, bere emazteak gurako zuela bera, Hale Andrea ere, haiekin joatea. Erantziz, irribarre batez, antza apur bat ikaratuta zegoela bere emaztea eta beste emakume bat berarekin egotea nahi zuela. Beraz, Marthak zegoenean utzi zuen guztia. Martha, heldu zitzaion senarraren ezinegonezko hautsa. Ez zeuki jendea hemen kanpoan hotza pasatzen. Martha Halek kontratea zabaldu zuen berriro, eta aulkibiko zaldiko txandian bere zain zeuden 3 gizonekin eta beste emakumearekin elkartu zen. Manten azpian bildu zen, eta gero berriz ere begiratu zion atzeko jesarlekuan bere ondoan jesarrita zegoen emakumeari. Aurreko urtean ezagutu zuen Peters Andrea konderriko azokan, eta berataz gogoratzen zuena zen, ez zuela ematen xerif baten emaztea. Txikia eta argala zen, eta ez zuen ahots sendorik. Gorman Andreak, Petersen aurreko xerifaren emazteak, halako ahotsa zuen, non ematen zuen hitz bakoitzarekin legea irmotzen ari zela zelanbait. Baina Peters Andreak xerifaren emazteren itxura espazuen ere, Petersek berak konpentsatu egiten zuen hori. Goitik beherainoko xerifa ematen baitzuen. Herritarrek bera xerifa aukeratzea lortzeko moduko gizona zen azken xehetasuneraino. Sendoa, ahots lodikoa, bereziki atsegina legea errespetatzen zutenekin, argi utzi gura balu bezala, ondo bereizten zekiela nor zen gaizkilea eta norrez. Eta orduan jabetu zen Hale Andrea, sastada batez, eureken hain atsegina eta bizia zen gizon hori, xerif moduan zijoala orain Wrightarren etxera. Ez da oso atsegina landetan ibiltzea urteko sasoi honetan, menturatu zen esatera Peters Andrea azkenean, irudituko balitzaio bezala, haiek ere beren artean berba egin behar zutela, gizonek bezala. Hale Andreak apenas izan zuen astirik erantzuna amaitzeko, muinotxo batean gora hasiak baitziren, eta dagoeneko Wrightarren etxea biztan ageri baitzen, eta ikusteak ez zion berbetarako gogorik sortzen. Martxoko goiz hotz hartan oso bakartia ematen zuen. Betidanik izan zen itxura bakartiko lekua. Soko batean zegoen eta haren inguruko sumarrak itxura bakartiko zuaitzak ziren. Gizonak bertara begira zeuden, gertatutakoa zizketan. Konderriko fiskalak kotxaren alde baterantz makurtuta zegoen, eta begira jarraitu zuen etxera hurbildu hala. Eskerrak nirekin etorri zaren, esan zuen Peters Andreak urduri, emakume biak gizonen atzetik etxean sartzera zijoazela sukaldeko atetik. Oina ateko koskan jarri ondoren ere, eskua ateko heldulekoan zuela, Martha Halek une batez sentitu zuen ezin zitekela hortik aurrera joan. Sinpleki, ez zuelako lehenago egin. Askotan esana zion bere buruari. Minnie Foster ikustera joan beharko nuke. Artean ere, Minnie Foster deitzen zion bere barruan, naiz eta 20 urte zeramatzan Wright Andrea izaten. Baina beti egoten zen zerbait egiteko, eta Minnie Foster joan egiten zitzaion burutik, baina oraingoan bai, oraingoan etorri egin zen. Gizonak sukaldeko txapara hurbildu ziren. Emakumeak ate ondoan geratu ziren, batu eginda. Henderson gazteak, konderriko fiskalak, buelta eman eta esan zien. Hurbildu zutegira, Andreok. Peters Andreak urratz bat egin zuen, eta gelditu egin zen. Enaiz, hotz,
esan zuen. Eta beraz, emakume biak ate ondoan geratu ziren, hasieran sukaldera begiratzera ere ausartu barik. Gizonek minutu batez aipatu zuten ze gauza ona izan zen xerifak goizean bere laguntzailea bidali izana sua piztera, eta gero Peters xerifa txapatik aldendu zen, berokiaren botoiak askatu eta eskuak bermatu zituen mahaian, horrekin kontu ofizialari hasiera emanez bezala. Orain, hei jauna, esan zuen ahots erdi ofizial moduko batez. Gauzak mugitu baino lehen, esan Henderson jaunari ze ikusi zenuen atzo goizean etorri zinenean. Fiskala sukaldearen alde batetik bestera begira zegoen. Bide batez, esan zuen. Mugitu duzu ezer? Xerifaren gana jiratu zen. Zuk atzo utzitako moduan daude gauzak? Petersek begiak armairutik arraskara eraman zituen, eta handik sukaldeko mahailaren ondoko kulungaulki zahar maiztura. Berdin dago dena. Baten bat geratu beharko zen hemen atzo, esan zuen konderriko fiskalak. Ai, atzo, erantzun zion xerifak, keinutxu batez adieraziz ez zuela gogoratu ere egin nahi atzoko eguna. Frank bidali behar izan nuen Morris Centerrera, burutik egin zitzaion gizonaren bila. Jakin nahi baldin baduzu, eskubete lan ibili nintzen atzo. Banekien gaurko ojamatik bueltatzeko moduan zinela, George, eta nik neu gainbegiratu nuen ez hemengo guztia. Tira, Hale jauna, esan zuen konderriko fiskalak, egindakoa eginda dago dioenaren moduan. Esan zer gertatu zen zehazki atzo goizean ona etorri zinenean. Hale Andrea, artean ere atearen kontra bermatuta, larritu egin zen. Semea jende aurrean hitz egitera doala ikusten duen amaren antzera. Zerbait kontatu behar zuenean, Louis adarretatik joan oizen eta gauzak nahazten zituen. Andreak espero zuen oraingoan kontua zuzen eta simple esatea. Minnie Fosterri gauzak zailago jarriko zizkioten premia bariko gauzak esaten hasi gabe. Hale jauna etzen bere alakoan hasi, eta Andrea ohartu zen gizona arraro zegoela, ia gaixorik balego bezala sukalde horretan egoteagatik eta bezpera goizean ikusitakoa esan beharragatik. Bai, Hale jauna, bultzatu zuen fiskalak. Harry eta biok irirantzirte ginen patata bete gurdirekin, hasi zen Hale jauna. Harry, Hale Andrearen seme nagusia zen. Orain ez zegoenan, eta arrazoia zen hain zuzen, patata haiek ez ziela irira heldu bezperan, eta aranzko bidean zeramatzala semeak orain. Horregatik etzen etxean egon xerifa etorri zenean esatera, nahi zuela Hale jauna Wrightarren etxera joatea, kondarriko fiskalari dena bertan kontatzeko, gauza bakoitza seinalatuz. Errepide hortatik etorri ginen, jarraitu zuen Halek, etorri berriak ziren errepidea eskua seinalatuz. Da, etxe ikusi genuenean, esan nion Harryri. Joango naiz, ia lortzen dudan John Wrightek telefonoa jartzea. Zera, azaldu zion Hendersoni. Espadu lortzen baten batek nirekin batera jartzea, ez dira aterako ona errepidea adarrontara, espada nik pagatu ezin dudan prezioan. Hitz egin nion ontaz lehenago ere Wrighti behin, baina burutik kendu zidan. Esan zidan, jendeak berba larrei egiten duela daueneko, eta berak bakea eta isiltasuna baino ez zuela eskatzen. Pentsatzen dut, badakezula zenbat berba egiten zuen berak. Baina pentsatu nuen behar bada, haren etxera baninduan eta haren emaztaren aurrean esaten banion, da esaten banion Andre guztiek maite dituztela telefonuak, errepide zati bakarte hontan gauza ona izango zela, bueno, esan nion Harryri horitxe esango niola, naizta zera be esan nion, enuela uste Johnny asko inporta zitzaionik bere emazteak zer nahi zuen edo zer ez zuen nahi.
hortxe zegoen, esan beharret zituenak esaten. Hale Andrea saiatu zen gizonak begirazi ezaion berari, baina zoritxarrez, kondarriko fiskalak eten egin zion. Horretaz, gerotxoago hitz egingo dugu, Hale jauna. Hitz egin nahi dut horretaz, baina orain, nahi dudana da, zehatz eta mehatz errepasa dezagun zer gertatu zen ona heldu zinenean. Oraingoan, Hale jauna kontu handiz eta deliberamenduz hasi zen. Enuen ezer ikusi edo entzun. Atean jo nuen. Baina isil-isilik zegoen dena barruan. Banekin jakita egon behar zirela, 8 pasata ziren. Beraz, berriro jo nuen, gogorrago. Da, iruditu zitzaidan, barruan norbaitek esan zuela. Aurrera! Enengoen ziur, oraindik ere nau ziur. Baina atea zabaldu nuen, ate hau. Eskua luzatu zuen emakumeen ondoko aterantz. Da, hortxe zegoen Wright Andrea jesarrita, kulunkalki hortan, seinalatu zuen. Kulunkalkiari begiratu zioten denek. Hale Andreari bururatu zitzaion, kulunkalki horrek ez zuela inondik ere ematen Minnie Fosterrena, 20 urte lehenagoko Minnie Fosterrena. Gorri zikin batekoa zen, makilak zituen bizkarrean, eta erdikoa faltan, eta apur bat eroria zegoen alde batera. Ze itxura zuen, galdetu zuen konderriko fiskalak. Ba, esan zuen Halek. Arrarua. Zelan arraroa? Galdera egitearekin batera, libreta eta arkatza atera zituen fiskalak. Hale Andreari ez zitzaion gustatu arkatzura ikustea. Ez zion begirik kentzen bere gizonari, horrela galarazi balio bezala beharretzenik esatea, libreta horretan amaituko zuen eta arazoak sortuko zituen ezer esatea. Halek tentu hitz egin zuen, arkatzak berari ere eragin balio legez. Bueno, ematen zuen etzekiela zer egin, da neka egin da zegoela. Zelan hartu zuen zure bizita? Beitu, ez dut uste ardurazionik ez alde batera, ez bestera. Ez zegoen oso adi. Esan nion, zelan bizi, Wright Andrea? Hotza, ezta? Da, esan zidan. Bai? Da, jarraitu zuen amantalean tolesak eiten. Ara, harrituta geratu nintzen. Ez zidan esan ez txapar horbiltzeko, ez jesartzeko, hortxe geratu zen, niri behitu ere inbarik. Alandase esan nion. Jonekin berbai nahi dut. Da barre egin zuen. Barre edo. Gogoratu nuen, jarri eta zaldia kanpoan zeudela, da esan nion apur bat zorrotz. Itzein nezake Jonekin? Ez, Dios berak motelantzian. Ez dau etxian ala, diotzat nik. Orduan, begiratu egin zidan. Bai, dinost, etxien dau. Orduen, zegaitik ezin dut ikusi, galdetu nion nik, pazientzia galduta. Hilda da oalako, dio berak, lehen bezain motel eta bobotua, da mantalean tolesak egiten jarraitu zuen. Hilda, dio nik, esaten den moduen gauza bat buruen sartzen ezaizunean. Bai etz buruaz berak, batere astoratu barik, baina aukean aurrera eta atzera sakatuz. Baina non dao, diot nik, ez nekien da zerrezan ere. Goran seinalatu zeuen, onelaxe. Goiko gela seinalatuz. Zutitu nintzen, gora joateko asmoaz.
ordurako enekien zer egin ere. Arata ona nintzen. Orduan dinotzat. Zertaz hilda baina. Sokabal lepuan, dio berak. Da, amantalean tolesak egiten segitu zuen. Hale isildu egin zen, eta kulunkaulkiari begira geratu zen, bezpera goizean, han jesarrita egondako emakumea ikusten balego bezala artean ere. Inoket zuen berbarik egin. Bazirudien denak ikusten ari zirela, aurreko goizean han jesarrita egondako emakumea. Eta zer egin zenuen? Hautsi zuen isiltasuna konderriko fiskalak azkenean. Kanpora joan nintzen da Harry deitu nion. Pentsatu nuen, zera, agian laguntza beharko nuela. Harry ekarri nuen da gora ego ginen. Haren ahotsa, xuxurla egin zenia. Antxe zegoen, zerean etzan da. Nahiago dut hori goian asaltzea, eten zion fiskalak. Gauzak bertan seinalatzeko. Orain jarraitu kontatzen. Ara, nire lehenengo pentsamendua izan zen soka hura kentzea. Ematen zuen... Gelditu egin zen, aurpegi azkeinu urduriak eginez. Baina Harry beragana joan zen, da esan zuen, ez, hau zeko hilda dau, eta hobe dugu zere zukitzea. Alandaze, jaitzi egin ginen. Hark, jesarrita segitzen zuen, lehengo moduan. Deitu diozu inori? Galdetu nion. Ez, esan zuen, ardura barik. Noke indu hau, Wright Andrea? Esan zion Harryk. Normal esan zuen. Eta arduan arek utzi egin zion amantala tolesteri. Ez dakit, dino. Ez dakizula? Diotzo Harryk. Esal zeunden ba, haren onduan oian. Bai, dino berak. Bai aurmari begiran nengoen. Baten batek soka epinizion lepoen inguruan da urkatu egin zuen, da zuzinen itzarri? Diotzo Harryk. Enintzen itzarri, arek errepikatu. Hori zelan izan ziteken ez ulertzeko arpegia edo izango genuen biok ze handi minutu batera esan zuen. Loaztuna daukat. Harry galdera gehiago iterazi joan, bai esan nion igual ura etzala gure kontua. Behar bada lehenao epailari edo xerifari kontatu beharko ziola. Alandaze, Harry harineketan joan zen High Roadera, Rivertarren etxera, han telefona daukateta. Eta Andreak zerekin zuen ikusi zuenean epailaren bila joan zinetela. Fiskalak prest zeukan arkatza idazten hasteko. Aulki hortatik hemen gontara aldatu zen. Halek bazterreko aulki txiki bat seinalatu zuen. Da, han geratu zen jesarrita, eskua batuta eta berantza begira. Izketan egin behar nuela iruditu zitzaidan, da, esan nion etorri nintzela galdetzera ia Joanek telefona ipini nahi zuen. Hoi entzutean, barrek hasi zen, da gero gelditu egin zen eta begira geratu zitzaidan, ikaratuta. Arkatzaren zarata entzun zen paperean mugitzen, eta istorioa kontatzen zegoen gizonak gora begiratu zuen. Ez da hitz, behar bada ikaratuta ez, gehitu zuen presaka. Enuke esango ikaratuta. Handik laster Harry etorri zen eta Lloyd doktorea da zu, Peters jauna. Da, uste dut hauxe dala nik dakidan guztia, zuek jakin ez dozuena. Azkeneko hori arindu batez esan zuen, eta pixka bat mugitu zen, lasaituz bezala. Denak mugitu ziren pixka bat. Konderreko fiskalak eskailerako aterantz egin zuen. Ba, lehendabizi gora igoko gara.
Gero ukuilura joango gara, eta gero kanpora. Pausatu egin zen, eta ingurura begiratu zuen. Ziur zaude hemen ez zegoela ezer garrantzitsurik? Galdetu zion xerifari. Motiboren bat adieraz lezaken ezer erez? Xerifak ere begiratu zuen ingurura, bere ustea sendotzeko bezala. Ezer erez, sukaldeko gauzak baino ez. Esan zuen barreska batez, sukaldeko gauzen utsaltasuna zela eta. Kondorreko fiskala armairuari begira zegoen. Egitura bitxi eta baldarra zen, erdi arasa, erdi armairua. Goiko partea orman sartua zegoen, eta bekoa betiko sukaldeko armairoietako bat zen. Bitxitasunak erakarri balu bezala, gizonak aulki bat hartu, goiko partea zabaldu eta barruan begiratu zuen. Eskua erretiratu zuen segituan, dena likatzu. Aula pasaltza, esan zuen erresuminez. Emakume biak gerturatuak ziren, eta orain xerifaren emazteak hitz egin zuen. Ai, mermela da, esan zuen, Hale Andreari begira, konplizitate bila. Kondarriko fiskalaren gana jiratu eta azaldu zuen. Keskatuta zegoen Bart, hainbeste ostu zuenean, esan zuen etxeko sua matatuko zela eta poteak lehertu egingo zirela. Peter Sanderaren gizona barreka hasi zen. Ene, ez dago emakumeen parekorik. Hilketagatik atxilotua eta mermeladagatik keskatua. Fiskal gazteak Espainiak estutu zituen. Uste dut, berarekin amaitzen dugunerako, behar bada, mermelada baino kezka larriagorik izango duela. Tira, esan zuen Hale Andrearen gizonak bihotzoneko superioritateaz. Emakumeak uskeriengatik eskatzen dira. Emakume biak apur bat gehiago elkartu ziren. Ez batak ez besteak, ez zuten berbarik egin. Kondarriko fiskalak bapatean, gizabidea gogoratu bide zuen, baita bere etorkizuna ere. Eta, hala ere, esan zuen politikari gaztearen galaitasunaz, beren kezka guztiak gora bera, zer egingo genuke damak gabe. Emakumeek ez zuten hitz egin, ez zuten amore eman. Gizona, arraskara joan zen, eta eskua garbitzen hasi zen. Giratu zen esku oial bilkaria zikatzeko, bueltak eman zizkion zati garbi baten bila. Denaz zikin. Bestelako etxeko Andrea ere ez da, Andreok? Ostikoa eman zien arraskaren azpian zeuden lapiko zikin batzuei. Baserri batean lan asko dago. Esan zuen Hale Andreak zurrun. Dudarik ez? Eta, hala ere, fiskalak erreberentzia txiki bat eginez. Badakit Dickinson Countyko baserri batzuetan, ez daukatela onelako esku oialik. Esku oial hoiek ikaragarri askar loitzen dira. Gizonen eskuak ez daude beti behar bezain garbi. Martha Halek. Leiala zure sexukoekin ikusten dut, esan zuen fiskalak barrez. Gelditu zen eta interesandiz begiratu zion Martha Haley. Baina, zu eta Wright Andrea auzokoak zineten, pentsatzen dut lagunak ere izango zinetela. Martha Halek ezetz egin zuen buruaz. Azken urteotan nahiko gutxitan ikusi dut. Enaiz etxe honetan egon, orain urtebete baino gehiago dela. Eta hori zergatik? Etzen nuen gogoko? Gogoko nuen bai, erantzun zuen Martha Halek bizitasunez. Baserritarren emazteak ez dira egoten esku utzik Henderson jauna. Eta gainera, ingurura begiratu zuen. Bai? Bultzatu zuen gizonak. Egundo zitzaidan iruditu hau oso leku alaia,
esan zuen Hale Andreak, gehiago bere barurako gizonari baino. Ez, fiskalak adostasunez. Ez dut uste inok leku alaia dela esango lukeenik. Enuk esango etxekotasunerako zena daukanik. Ba, ez dut uste Wrightek ere alakorik zuenik, esan zuen Andreak ahopeka. Esan nahi duzu ez zirela oso ondo konpontzen? Galdetu zuen gizonak bizkor. Ez dute zer esan nahi, erantzun zuen emakumeak sendo. Gizonaren gandik pixka bat aldenduz gehitu zuen. Baina enuke esango John Wrightek inongo lekurik alaituko zuenik. Gerotxoago zurekin hitz egin gura nuke horretaz, Hale Andrea, esan zuen gizonak. Orain goiko aztertu nahi dut bailen. Eskailerako aterantz joan zen, gizon biak atzetik zituela. Ez da ezer gertatuko Peters Andreak gauza batzuk hartzen baditu, ezta? Galdetu zuen xerifak. Arropa batzuk eraman nahi dizkio, badakizu, eta gauzatxoren batzuk. Atzo harineketan atera ginen hemendik. Konderriko fiskalak begiratu zien, han bakarrik sukaldeko gauzen artean utziko zituzten bi emakumei. Bai, Peters Andrea, esan zuen. Begirada, Peters Andrea etzen emakumearengan pausatuz. Hau da, xerifaren Andrearen atzean zegoen baserritar handiarengan. Jakina, Peters Andrea gutako bat da. Esan zuen, ardura bat beste bati uzten dionaren aireaz. Eta, erne ibili, Peters Andrea, baliagarria izan dakigukeen ezer ikusiko bazenu. Auskalo, zuok emakumeok topo egin zenezakete motiboaren arrastoren batekin. Eta horixe da behar duguna. Hale jaunak aurpegia igurtzi zuen, txantxaren bat botatzeko prestatzen ari den komediantearen gizan. Baina ezagutuko lukete emakumeek arrasto bat berarekin topo egin ezkero? Esan zuen. Eta behin hori botata, besteen atzean segitu zuen eskailerako atetik. Emakumeak geldi eta isilik geratu ziren, pausoak entzuten, lehendabizi eskaileretan, gero goiko gelan. Orduan, gauza arrotzen bat gainetik kenduz bezala, Hale Andrea arraskaren azpiko lapikoak atontzen hasi zen, konderriko fiskalaren sakakada mespreziatiak han hemenka sakabanatuak baitzituen. Zutan jarriko nintzateke gizonak nire sukaldean sartuko balira, esan zuen zuminez. Bazterretan nusnaka eta dena kritikatzen. Beren egin beharra da, baina, esan zuen xerifaren emazteak bere jarrera esaneko eta lotsati horrekin. Ondo dau egin beharra egitea, erantzun zuen Hale Andreak oso-osoan. Baina uste dut zua piztera etorri zen xerifaren laguntzaile horrek zer ikusiren bat izan lezakela honekin. Tira egin zuen eskuoia bilkaritik. Zergatik ez hitzaidan lehenago bururatuko. Gaiztoa da berataz gaizki esaka ibiltzea dena txukun ez izateagaitik, jakinda presaka eta korrika joan behar izan zela. Inguruetara begiratu zuen. Txukun ez zegoen, hori seguru. Apal batean zegoen azukre ontzi batek begirada ostu zion. Egurrezko ontzia tapabarik zegoen, eta ondoan paperezko poltsa bat zegoen, erdi beteta. Hale Andrea hurbildu egin zen. Hau poltsan sartzen zegoen, esan zuen bere baitarako geldiro. Bere etxeko sukaldean utzitako irinaz gogoratu zen. Erdizka iragazita. Lana eten zioten eta gauzak erdizka utzi beharra izan zituen. Zerk eten ote zion lana Minnie Fosterri. Zergatik utzi ote zuen erdizka lan hori. Azukrea sartzen amaitzekoa egin zuen, betidanik inkomodatu zuten amaitu gabeko gauzek, eta orduan ingurura so egin eta konturatu zen Peters Andrea berari begira zegoela.
Eta ez zuen nahi Peters Andreak izaterik berak izandako sentsazio hori, alegia, hasitako lana, arrazoiren bategatik amaitu barik geratu zelako sentsazioa. Lastima mermelada hori, esan zuen, eta kondarreko fiskalak irekita utzitako armairura joan zen, eta aulkiaren gainean igo zen, ahopeka zioela. Dena galduko ote zen? Nahiko itxura penagarria zuen denak, baina azkenean esan zuen. Hemen badago bat ondo dagoena. Argitara eroan zuen. Ara, geriza da. Berriro begiratu zuen. Uste dut, hori dela bakarra. Zizpuru eginez, aulkiti jaitsi zen, arraskara joan eta potea garbitu zuen. Disgustu itzel hartuko du, udako beroetan egindako lan gogorraren ostean. Akorduan dut nik neu geriza potetan ipini nuen arratzaldea, joan den udan. Potea maigainean utzi zuen, eta beste esperen batez, kulunkaulkian jesartzekoa egin zuen, baina etzen jesarri. Zeosek galarezi zion aulki horretan jesartzea. Tentetu egin zen, atzera egin zuen, eta erdi giratuta, aulkiari begira geratu zen. Amantalean tolesak egiten antxe jesarrita egondako emakumea ikusiz. Xerifaren emazteren ahots meheak moztu zion pentsamenduen aria. Gauza horiek hartu behar ditut aurreko gelako armairutik. Gela horretako atea zabaldu zuen. Barrura sartu eta atzera egin zuen. Basatuz nirekin, Hale Andrea? Galdetu zuen urduri. Lagunduko zenidake gauzak hartzen? Laster ziren bueltan. Itxita egondako gela horren hotz gordina, etzen bertan lusatzeko modukoa. Ene, esan zuen Peters Andreak gauzak mai gainean utzita eta txapara abiatuz. Hale Andrea aztertzen hasi zen hirian atxilotuta zegoen emakumeak eskatutako arropa horiek. Tximurra zen Wright gero. Egin zuen oihu, hainbat konponketaren arrastoak ageri zituen gona beltz maiztu bat hartuta. Behar bada, horregatik geratzen zen hainbeste etxean. Irudituko zitzaion, berak ezin zuela biziten ordainik eman, eta gainera, zarpai sentitzen zarenean ez duzu ondo pasatzen. Bizia zen, eta arropa politak eramaten zituen. Minnie Foster zenean. Hiriko neska bat, koruan kantatzen zuena. Baina hori, hori orain 20 urte izan zen. Kontu handiz tolestu zituen arropa maiztuak, xamurtasun ukitu batez, eta mailaren izkina batean pilatu zituen. Begirada jaso zuen Peters Andrearen gana, eta zerbait ikusi zuen berarengan zutat jarri zuena. Honi berdin zaio, esan zuen bere barrurako. Asko inporta zaio ni, Minnie Fosterrek gaztetan arropa politik zeukan ala ez. Orduan berriro begiratu zion, eta oraingoan ez zen hain ziur egon. Egia esan, une bakar batean ere etzen guzti ziur egon Peters Andreari buruz. Jarrerak ikilori zuen, bainaren begiek gauzen barrenean ikus zezaketela ematen zuen. Hau da hartu gura zenuen guztia? Galdetu zuen Hale Andreak. Ez, esan zuen xerifaren emazteak. Esan zidan amantal bat nahi zuela. Ze gauza xelebrea ez da? Menturatu zen gehitzera, bere izkera orduritsu horrekin. Ze, Jesus Maria, gartzeran ezin zera asko zikindu, ez da? Baina pentsatzen dut, naturalogo sentitzeagatik izango dela. Ohituta bazaude amantala eramaten, esan zidan armairi honetako beko tiraderan daudela. Bai, hementxe daude. Eta gero, sorbalda gaineko mantatxoa ere gura zuen, eskaileretako atean zintzilik eukitzen duena. Xal txiki eta gris hartu zuen gorako eskaileretako atearen atzetik, eta une batez begira geratu zitzaion. Bapatean, Hale Andreak urratzarin bat egin zuen beste Andrearen gana. Peters Andrea. Bai,
Hale Andrea? Uste duzu, berak egin zuela. Begiratu ikarati batek lausotu egin zuen Peter Andrearen begietako beste gauza hura. Ai, ez dakit nik, esan zuen, gai hartatik uskurtu nahi lukeenaren ahotsaz. Ba, nik ez dut uste, esan zuen Hale Andreak sendotasunez. Amantala eta xala eskatzen eta mermeladagatik eskatzen. Peters jaunak dio, pausoak entzun ziren goiko pisuan. Gelditu egin zen, gora begiratu zuen eta ahotsa palaz jarraitu zuen. Peters jaunak dio, itxura txarra daukala. Henderson jauna, total omen da sarkastikoa berba egiten, eta barregarri utziko omen du, etzela esnatu esateagatik. Une batez, Hale Andreak ez zuen jakin zer erantzun. Orduan, zera esan zuen ahopeka. Ba, John Wright behintzat ez zen itzarri, idunaren inguruan soka hura ipini ziotenean. Ez, hori arraroa da, esan zuen xuxurlaka Peters Andreak. Esaten dute oso modu xelebrea dela gizon bat hiltzeko. Barre egiten hasi zen. Barrearen soinua entzunda baina, ziplo isildu zen. Horixe esan zuen Hale jaunak, esan zuen Hale Andreak, ahots irmo, naturalaz. Pistola bat zegoen etxean, dio hori dela ulertzen ez duena. Etxetik atera garenean, Henderson jaunak esan du motiboa behar dela kasurako. Haserrea edo bapateko zirrararen bat erakusten duen zerbait. Ba nik ez dut haserraren zentzurik ikusten hemen, esan zuen Hale Andreak. Ez dutik gelditu egin zen. Haren gogoak zerbaitekin estropezu egin balu bezala. Begirada rapatu zion sukaldeko mailaren erdian zegoen trapu batek. Astiro, mahairantz joan zen. Mailaren erdia garbi zegoen, eta beste erdia garbitu barik. Astiro, ia gura etzuela, begiak joan zitzezkion azukre ontzira eta erdizka betetako ondoko poltsara. Hasitako eta bukatu gabe utzitako gauzak. Gero atzera egin zuen, eta tentzioa askatzeko bere modu hartan esan zuen. Zelan aurkitu ote dute goikua, espero dutura txukuntxago eukizana. Badakizu? Gelditu egin zen, eta amorrua hasi joan zitzaion. Lapurretan txekoa da hau. Ura han, irian, giltzapetuta utzi, eta gero eurakona etortzea, haren etxea beraren kontra erabiltzeko. Baina, Hale Andrea, esan zuen xerifaren emazteak. Legea da. Izango da bai, erantzun zuen Hale Andreak motz. Txapara itzuli zen, zeo zer esanez zu ura ere beste munduko ezerretzela eta. Pizka batean han ibili zen ura bizitu guran, eta berri zutundu zenean esan zuen oldarkor. Legea da, eta txapa txarra da. Pentsa zazu, jatekoak hemen prestatu behar izatea ere. Burduntzia seinalatu zuen barrualde urratua. Labeko atea zabaldu zuen, eta labeaz zer uste zuen esaten hasi zen. Baina bere baitara bilduz joan zen. Pentsatu ze izango ote zen urtez urte txapa horrekin borrokan ibili beharra. Minnie Foster labe horretan zeozer egiten alegintzen imaginatuz. Eta pentsatuz, bera etzela inoiz joan Minnie Fosterri bizita egitera. Jauzi egin zuen Peters Andreak zera esan zuenean. Pertsonak etzi egiten du, eta hil egiten zaio bihotza. Xerifaren Andreak begirada zutegitik arraskara eta gero kanpotik ekarritako balde urera zuzendu zuen. Emakumeak han geratu ziren isilik, sukalde hartan aritutako emakumearen kontrako froga bila zebiltzan gizonen pauso hotzak entzuten euren gainean. Gauzen barru-barruan, gauzetatik harago ikusten duenaren begirada hura ageri zen orain xerifaren Andrearen begietan.
Hale Andreak berriz hitz egin zionean, goxo egin zuen. Hobe duzu zeozer eranztea, Peters Andrea. Kanpora goazenean, igarri ere ez dugu egingo arropa. Peters Andrea gelaren barrenera joan zen larruzko bizkar gainekoa eskeitzera. Orduan esan zuen aldarri batez. Ara, edredoi bat egiten zebilen eta... Eta josteko hotzara handi bat jaso zuen, edredoia josteko oial zatiki ez beteta. Hale Andreak zatiki batzuk zabaldu zituen mai gainean. Txabola marrazkia da, esan zuen, zatiki batzuk bata bestearen ondoan ipiniaz. Ze polita ezta? Arreta guztia edredoian, ez zituzten entzun eskaileretako pauso hotzak. Atea zabaldu zenean, Hale Andrea zera esaten zegoen. Zelan uste duzu josiko zuela, puntadas ala korapiloz? Sheriffak eskuak jaso zituen. Asmatu guran dabiltzaia puntadas ala korapiloz josikote zuen, egin zuen aldarri. Barre egin zuten emakumen kontuak zirela eta, eskuak berotu zituzten txapa aurrean, eta orduan konderriko fiskalak esan zuen kementzu. Tira, guazen oraintxe ukuilora eta kendezagun hori gainetik. Ba nire ez zait hain arraroa iruditzen, esan zuen Hale Andreak minduta, atea itxi eta gero hiru gizonen atzean. Guk denbora gauza txikietan ematea hemen zain gaudela haiek frogabila dabiltzan bitartean. Ez zait iruditzen bar egiteko modukoa denik. Baina, jakina, gauza ikaragarri garrantzitsuak dauzkate buruan, esan zuen sheriffaren emazteak gizonak desenkusatuz. Edredoira itzuli eta zatiki bat aztertzeari ekin zioten. Hale Andrea joste lan eder eta erregularrari begira zegoen, pentsamenduak lanura egin zuen Andrearengan. Halako batean, sheriffaren emazteak doinu bitxi batez esan zuenean. Ara, begiratu hau! Hale Andreak, buelta eman zuen besteak eskuratzen zion zatikia hartzeko. Begira zelan dagoen josita, esan zuen Peters Andreak astoratuta. Beste guztiak oso puntada polita eta berdinez josita daude, baina hau, zera, ematen du zertan zebilen ere etzekiela. Beren begiek bat egin zuten. Zerbait piztu eta pasatu zen batarengandik bestearengana. Gero, ahaleginez bezala, elkarrengandik aldendu ziren. Hale Andrea une batez jesarri zen, eskuak bilduta beste zatiki guztietatik hain desberdin josita zegoen zatiki horren gainean. Orduan, korapilotik tenkegin eta ari askatzen hasi zen. Baina, zertan zabiltza, Hale Andrea? Galdetu zion sheriffaren emazteak jauzi batez. Ba, oso ondo josita ez dauden puntada pare bat askatzen, besterik ez? Esan zuen Hale Andreak leun. Uste dut eskenukela ezer ukitu behar, esan zuen Peters Andreak indarge xamar. Mutura amaitu baino ez dut egingo, esan zuen Hale Andreak, oraindik ere modu leun natural horretan. Aria horratzean sartu eta ondo josten hasi zen txarto jositakoa. Tartetxo batez, isilik josten egon zen. Orduan, honela esaten entzun zion ahots me, lotzati ari. Hale Andrea. Bai, Peters Andrea? Zergatik uste duzu, zegoela, hain urduri? Ai, ez dakinik, esan zuen Hale Andreak, baztertuz bezala denbora asko galtzeko modukoa ez den gauza garrantzi gabe bat. Ez dakit urduri egongo zen ala ez? Batzuetan, nekatuta nagoenean, sekulako puntada xelebreak egiten ditut. Ari zati bat moztu eta begi zirrikitutik Peters Andreari begiratu zion. Sheriffaren emaztearen aurpegi txiki eta zikuak tentso ematen zuen. Gauzen barrenean ikusteren itxura ura ageri zuen begietan. Baina orduan mugitu egin zen, eta esan zuen bere modu xume eta zalantzati hartan. Tira, arropa horiek bildu behar ditut, uste baino lehenago amai dezakete. Non eukiko ote du papera eta kordela? Armairu horretan agian? Esan zuen Hale Andreak
ingurura begiratu ondoren. Puntada txoroetako batzuk askatu barik zeuskan oraindik. Peters Andrea bizkar emanda zegoela, Martha Halek arretaz aztertu zuen zatiki hori, eta erkatu zuen beste zatiki batzuen jostelan fin eta txukunarekin. Aldea txundigarria zen. Zati hori eskuan izan da, arraro sentitu zen. Behar bada, bere burua lasaitzen saiatzeko, zatiki hori hartua zuen emakumearen pentsamendu asaldatuak berari komunikatzen ari balitzaizkio bezala. Peters Andrearen ahotsak bizkortu zuen. "Txorikaiola bat dago hemen?" esan zuen. "Txori bat zeukan, Hale Andrea?" "Ez dakipa." Peters Andreak eskuan zeukan kaiola ikusteko jiratu zen Martha Hale. "Hainbeste denbora da naizela etorri." Azperen egin zuen. "Iaz gizon bat ibili zen kanarioak merke saltzen, baina ez dakit bat erosiko zuen. Agian bai. Berak oso ondo kantatzen zuen. Arraro ematen du txori bat hemen imaginatzeak." Erdibarre bat egin zuen. Horma bat altxatzeko aleginean. "Baina aukiko zuen txori bat, bestela zetako aukiko zuen kaiola. Zer gertatu ote zitzaion?" esan zuen Peters Andreak. "Behar bada katuak harrapatu zuen," esan zuen Hale Andreak josteari ekinez berriro. Ez zeukan katurik. Pertsona batzuei katuekin pasatzen zaien hori zeukan, izutu egiten zuten. Atzo gurera ekarri zutenean, katua sartu zen gelan eta oso txarto jarri zen, eta eskatu zidan katua handik eramateko. Nire izpabezi alakoa zen, barre egin zuen Hale Andreak. Sheriffaren emazteak ez zuen erantzun. Isiltasunak buelta eman alazi zion Hale Andreari. Peters Andrea kaiola aztertzen ari zen. "Begiratu ate honi," esan zuen astiro. "Apurtuta dago? Bisagra bat aterata dago?" Hale Andrea hurbildu egin zen. "Norbaitek sakar hartu balu bezala," esan zuen Martha Halek. Haien begiak berriz ere elkartu ziren. Astoramenduz, zalantzaz, susmoz. Une batez, inokez zuen ezitzik ez zirkinik egin. Orduan, Hale Andreak buelta eman eta esan zuen tupustean. "Frogarik aurkitu behar badute, nahiago nuke behingoz egingo balute. Ez zait gustatzen leku hau. Baina ni ikaragarri posten naiz nirekin etorri zarelako, Hale Andrea." Peters Andreak kaiola mailan utzi eta jesarri egin zen. "Oso bakarti sentituko nintzateke bestela, ni hemen zain jesarrita." "Bai, ezta?" Bat etorri zen Hale Andrea, naturaltasun oso deliberatu bat ahotsean. Eskuan zeukan jostekoa, baina altzoan jausten utzi eta ahots desberdin batez honela xuxurlatu zuen. "Baina badakizu segurako nuken, Peters Andrea? Gurako nuke bizitan etorri banintz batzuetan. Ura hemen zegoenean. Nahiago nuke. Baina izugarri lanpetuta zeunden, Hale Andrea. Etxea, umeak. Etorri ala izango nintzen," arrapustu zion Hale Andreak motz. "Enintzen etorri leku hau etzelako alaia, eta horrexegatik etorri behar izango nintzen. Leku hau," inguruetara begiratu zuen. "Leku hau egundo etzai gustatu. Behar bada zulo batean sartuta dagoelako eta hemendik errepidea ikusten ez delako. Ez dakit zer den, baina toki bakartia da, eta beti izan da. Nahiago nuke etorri izan banintzi inoiz Minnie Foster ikustera. Orain konturatzen naiz, zera." Ez zuen hitzetara ekartzen bukatu. "Ez bota errurik zeure buruari," aholku eman zion Peters Andreak.
Zelan bait, ez dugu benetan ikusten zelan dauden besteak ariketa zehozer gertatu arte. Ume barik lan gutxiago duzu, esan zuen Highlandereak pentsakor, isilune baten ostean. Baina etxea, isilik dago, eta Wright egun osoan kanpoan lanean, eta gero, zelako konpainia etxean zegoenean. Ezagutu zenuen John Wright, Peters Andrea. Ezagutu ez, ikusi izan dut irian, gizon ona omen zen. Bai, ona. Onartu zuen John Wrighten auzoak gogoz kontra. Ez zuen edaten, eta hitzari eusten zion beste inok bezain ondo, pentsatzen dut, eta zorrak kitatzen zituen. Baina gizon gogorra zen, Peters Andrea. Eguna berarekin pasatzea. Gelditu egin zen, dardara txiki bat egin zuen. Ezurren muineraino sartzen zaizuna ize zakarra bezalakoa. Txori baten premia izango zuen, bai. Bapatean, makurtu egin zen, kaiolari begira. Baina zuk ze pentsatezu gertatu zitzaiola? Ez dakit, erantzun zion Peters Andreak. Gaixotuko zen, da hile ingo zen. Baina hori esan eta gero kaiola hartu eta apurtutako atea sakatu zuen. Emakume biak ateari begira geratu ziren, arreta nolabait harrapatua. Ez zenuen, ezautzen? Galdetu zuen Highlandereak, kutsu leunagoa ahotsean. Ez, atzo gure etxera ekarri zuten arte ez, esan zuen xerifaren emazteak. Pentsatzen jarrita, bera ere, txori antzekoa zen, goxo eta polita, baina lotzate antzekoa eta bizia. Zelan aldatu zen baina. Highlandrea pentsamendu horretan katigatuta geratu zen luzaro. Azkenean, gogo eta lai bat etorri balitzaio bezala, eta posik eguneroko gauzetara itzultzeagatik, hotz egin zuen. Badakizu zer, Peters Andrea, zergatik ez diozu eredoia eramaten? Behar bada burua beste zerbaitetan jartzen lagunduko dio. Bai, uste dut total ideia ona dela hori, Highlandrea, esan zuen xerifaren Andreak adostasunez, bera ere irrikitan balego bezala keinu atsegin eta simpleen girora etortzeko. Ezin diote horri eragozpenik jarri, ezta? Tira, zer eramango diot? Ez dakit hemen izango dituen adabakiak egiteko oihalak eta gainerako gauzak? Jostekoen hotzaran begiratzera joan ziren. Hemen dauka gorria, esan zuen Highlandreak oihal biribilki bat aterata. Azpian kutxa bat zegoen. Agian hemen izango ditu artaziak eta beste gauzak. Jaso zuen kutxa. Zelako kutxa polita. Ziur naiz, aspaldetik daukala, neskatua zenetik. Eskuan eutzi zion une batez. Gero, azperen txiki batez, zabaldu egin zuen. Sudurra itxi zuen eskua segituan. Baina, buf! Peters Andrea hurbildu egin zen, gero buelta eman zuen. Zeozer bilduta dago zetazko jal horretan, esan zuen Highlandreak ahots hautziaz. Oiek ez dira artaziak, esan zuen Peters Andreak ahots tindi batez. Eskudardaratiaz, Highlandreak zetazko oihalak kendu zuen. Ene, Peters Andrea, oio egin zuen. Beitu zer den. Peters Andrea gehiago makurtu zen. Txuria da, esan zuen apeka. Baina, Peters Andrea, hotz egin zuen Highlandreak. Begiratu lepoari, lepoa, begiratu lepoari. Guztiz beste aldera dauka. Xerifaren emaztea are gehiago makurtu zen txoria ikusteko. Norbaitek lepoa bihurritu dio, esan zuen, astiro eta ahots lodiaz. Eta orduan bi emakumeen begiak berriz ere elkartu ziren.
eta oraingoan, ulertzen hasten denaren eta horrorea hasiz doakionaren begiradan katigatu ziren. Peters Andreak hildako txoriarengandik kaiolako ate apurtura eraman zuen begirada. Emakumeen begiak elkartu egin ziren berriro. Eta orduantxe, kanpoko atearen zarata entzun zen. Hale Andreak otzarako oiar zatien azpien erriztatu zuen kutxa, eta aurrean zeukan aulkian ondoratu zen. Peters Andrea zutunik geratu zen, mahaiari oratuta. Konderriko fiskala eta xerifa sukaldean sartu ziren. Tira, Andreok, esan zuen konderriko fiskalak, gauza serioetatik kontutxo harinetara pasatuz bezala. Erabaki duzue azkenean ia zelan egingo zuen? Puntadas ala korapillos? Uste dugu, hasi zen xerifaren Andrea zaparradan. Azkenean, zera, lotuko zuela korapillos. Gizona sartu zegoen bere kontuetan ohartzeko emakumeari nola aldatu zitzaion ahotsa azken zatia esatean. Ara, hori oso interesgarria da, dudarik gabe, esan zuen tolerantziaz. Haren begiak kaiola jo zuen. Iez egin aldu txoriak? Uste dugu gatuak harrapatuko zuela, esan zuen Hale Andreak, ahots harrigarri lasaiaz. Gizona aurrera eta atzera zebilen gelan, zehozeri bueltaka bezala. Badago katurik hemen? Galdetu zuen, burua beste nonbait balu bezala. Hale Andreak gezi begirada bat botazion xerifaren Andreari. Ez, orain ez, esan zuen Peters Andreak. Superstiziosuak dira badakizu, alde egiten dute. Aulkian ondoratu zen. Konderriko fiskala ez zegoen kasurik egiten. Ez dago zantzurik inor kanpotik sartu zenekorik, esan zion Petersi, etendako elkarrizketa bati berriz ekiten dionaren moduan. Soka eurena zen. Goazen berriro gora eta errepasa dezagun guztia urratzez urratz. Egin duenak ondo ezagutu behar zuen, atea itxi zen haien atzean, eta ahotsak galdu egin ziren. Emakume biak jesarrita geratu ziren, elkarri zo egin barik, baina zerbaiti kukukalegez, eta aldi berean bakoitza bere baitarak ikilduz bezala. Azkenean hitz egin zutenean, ziotenaren beldur balira bezala egin zuten, baina esatea beste biderik espalutelegez. Txoria maite zuen, esan zuen Martha Halek, apal eta astiro. Kutxa polit horretan lurperatzera zijoan. Neskatuan nintzenean, esan zuen Peters Andreak apal-apal. Nire katutxua mutil batek aizkora hartu zuen eta neure begien aurrean, ni bertara heldu orduko, aurpegia eskuaz estali zuen une batez. Heldu ez balidate, zera. Bere buruari eutsi zion, gora begiratu zuen, non pausoak entzuten ziren, eta ahul amaitu zuen. Mina emango nion. Jesarrita geratu ziren, hitz egin edo mugitu barik. Zelakoa izangote zen. Hasi zen Hale Andrea azkenean, lurraldez ezagunean dabilenaren antzera. Sekula umerik ez izatea inguruan. Ingurura begiratu zuen astiro, ikusiz bezala urte hoietan guztietan sukalde hori ze izan zen. Ez, raitek ez zuen gustoko izango txoria, esan zuen gero. Kantatzen zuen gauza bat. Minik kantatzen zuen. Hori ere hil zuen raitek. Esan zuen, ahots tenkatuaz. Peters Andrea mugitu egin zen deseroso. Ez dakigu txoria nokil zuen baina.
Ezagutzen nuen John Wright. Erantzun zuen Hale Andreak. Etxe honetan, gauza izugarri bat egin zen gau hartan, Hale Andrea, esan zuen xerifaren Andreak. Gizon bat hiltzea lo dagoela. Lepoaren inguruan gauza bat jarri eta estutu, bizi atera arte. Hale Andreak eskua luzatu zuen gaiolara. Lepoa, estutu eta bizi atera zion. Ez dakigu nokil zuen, xuxurlatu zuen Peters Andreak astoratuta. Ez dakigu! Hale Andrea etzen mugitu. Urteetako ezerezaren ostean, txori kantari bat euki ondoren, ikaragarri xilik eratuko zendena, txoria isilduta gero. Bera etzen zerbaitek, bere baitatik hitz egin balu bezala izan zen, eta zerbait horrek aurkitu zuen Peters Andrearengan, Peters Andreak bere baitan ezagutzen ez zuen zerbait. Nik badakit isiltasuna zer den, esan zuen ahots bitxi monotono batez. Dakotan kolono egon ginenean, eta nire lehen txikia izenean, 2 urterekin, eta nik besteriken neukanean. Hale Andrea mugitu egin zen. Asko faltako dute frogak biltzen amaitzeko. Nik badakit isiltasuna zer den, errepikatu zuen Peters Andreak modu berberean. Gero, berak ere egin zuen atzera. Legeak, krimenak zigortu behar ditu, Hale Andrea, esan zuen bere modutsu estu horretan. Minnie Foster ikusi bazenu, izan zen erantzuna. Soineko zuri bat zeramanean las urdinekin, goian, koruan kantari. Neskaren irudiaz gogoratzea, 20 urtez neskaren auzokoa izan zela eta bizitza falta ziltzen utzi ziola pentsatzea, jasan zezakena baino gehiago izan zen bapatean. Etorri banintzona noizean behin, oio egin zuen. Hori bai krimena, nok zigortuko du hori? Kontrolatu egin behar gara, esan zuen Peters Andreak beldurrez begiratuz eskaileretarantz. Jakin beharko nuen laguntza behar zuela. Ara, bitxia da Peters Andrea. Elkarrengandik gertu bizi gara, baina oso urrun bizi gara. Gauza berberetatik pasatzen gara denok. Gauza beraren era desberdinak baino ez dira. Ala espada, zergatik ulertzen dugu zuk eta nik, zergatik dakigu guk oraintxe bertan dakiguna. Eskua eraman zuen begietara. Orduan, mailan mermelada potea ikusita, hartu zuen eta honela esan zuen sotinka. Ni, zubanintz, eniok esango mermelada galdu egin dela. Esaiozu ezetz, esaiozu ederto dagoela. Dana. Ara, eraman hau froga moduan. Behar bada ez du inoiz jakingo apurtu ziren ala ez. Buelta eman zuen. Peters Andreak eskua luzatu zuen mermelada potea hartzeko. Hori egiteko pozik bezala. Gauza ezagun bat ukitzeak, zeregin bat eukitzeak, beste gauza batetik apartatu albalu legez. Jaiki zen, inguruan begiratu zuen potea biltzeko zerbaiten bila, hartu zuen azpiko gona bat aurreko gelatik bildutako jantzien pilatik, eta urduri, potea biltzen hasi zen. Ene bada, esan zuen doinu zorrotz faltzuan. Eskerrak gizonek ez diguten entzun. Honela astoratzea ere alakuskeriagatik, hildako kanario bategatik. Harineketan pasatu zen horren gainetik. Horrek zer ikusirik balu bezala zerarekin. Barre derrak egingo lituzkete, Pausoak entzun ziren eskaileretan. Agian bai, esan zuen Hale Andreak Espainiartean. Eta agian ez. Ez, Peters, esan zuen konderriko fiskalak zorrotz. Guztiz argi dago dena,
arrazoia izan ezik. Baina ezagutzen dituzue epaimaiak emakumeak tartean direnean. Gauza konkreturen bat bagenu, erakusteko moduko zerbait. Historia bat eraikitzeko modua ematen digun zerbait. Krimena egiteko modu bihurri honekin lotu daiteken zeozer. Hale Andreak Peter Sandreari begiratu zion disimuloaz. Peter Sandrea Hale Andreari begira zegoen. Begirada apartatu zuten biek instantera. Kanpoko atea zabaldu eta Hale jauna sartu zen. Zaldia kanpoan dauzkat, esan zuen. Hotza da gero. Ni hemen geratuko naiz tarte batez. Iragarri zuen bapatean konderriko fiskalak. Frank bidaliko duzu gero nire bila, bai? Galdetu zion xerifari. Guztia errepasatu gura dut. En nago bete-betean hemen ezin denik ezer gehiago aurkitu. Berriz ere, emakume bien begiek bat egin zuten une batez. Xerifa mahaira joan zen. Ikusi nahi zenuen Peter Sandreak zer eramango duen? Konderriko fiskalak amantala hartu zuen. Barra egin zuen. Tira, ez dut uste damek aukeratu dituzten gauzak oso arriskutsuak izango direnik. Hale Andreak eskua zeukan kutxa gordeta zegoen hotzararen gainean. Iruditu zitzaion eskuak kendu beharko zuela hotzaratik, baina etzen kapaz sentitzen. Hartu zuen kutxa estaltzeko gainean ipina zuen oial zatikietako bat. Zutan sentitzen zituen begiak. Zenak ematen zion, gizonak hotzara hartzen bazuen, berak, Martha Halek, kendu egingo ziola eskuetatik. Baina gizonak ez zuen hartu. Beste barreska batez, buelta eman eta honela esan zuen. Ez, Peter Sandreak ez du gain begira lehen beharrik. Izan ere, xerif baten emaztea, legearekin eskonduta dago. Ikusu alduzu inoizera horretara, Peter Sandrea? Peter Sandrea zutunik zegoen mahaiaren ondoan. Hale Andreak begirada bat jaurtik izion. Baina ezin zion aurpegia ikusi. Peter Sandrea buelta emanda zegoen. Berba egin zuenean, ahotsa moteldua zuen. Ez, modu horretara, ez, esan zuen. Legearekin eskonduta, esan zuen Peter Sandrearen gizonak algaraka. Aurreko gelako aterantz joan zen, eta esan zion konderriko fiskalari. Etorriko zara une batez, George, begiratu bat eman beharko genieke leio hauei. Leioak, esan zuen konderriko fiskalak burlaizez. Segituan joango gara, Hale jauna, esan zion xerifak baserritarrari zain baitzegoen atean. Hale joan zen zaldiei kontu egitera. Xerifak konderriko fiskalaren atzetik sartu zen beste gelan. Berriz ere, azkenekoz, emakume biak bakarrik geratu ziren sukalde hartan. Martha Hale zutitu egin zen, eskuak tinko bilduta, kontu hura bere esku zeukan beste emakumeari begira. Hasieran ezin izan zituenaren begiak ikusi, xerifaren emazteak espaitzuen buelta eman bizkarrez jarri zenetik, legearekin eskonduta egotearen kontu hori entzutean. Baina orain, Hale Andreak buelta eman arazi zion. Bere begiek eman arazi zioten buelta. Astiro, gogoz kontra, Peter Sandreak burua jiratu zuen, bere begiak beste emakumearen begiekin elkartu arte. Une batez, elkarri eutsi zioten begirada luze, susko batean, non ez zegoen eziezik eskikildurarik. Orduan Martha Halen begiak zuzendu ziren hotzarara, non eskutatuta zegoen beste emakumearen kondena ziurtatuko zuen gauza. Emakume hura, zeina bertan ez egon arren, ordu horretan guztian, haiekin egona baitzen. Une batez, Peter Sandrea etzen mugitu, eta gero, egin zuen. Aurrera ziztuan mugituz, edredoiaren zatikiak baztertu, kutxa hartu, eta bere eskuko poltsan sartzen saiatu zen. Handiegia zen baina,
Etxita, kutsa zabaldu zuen, txoria ateratzen hasi zen. Baina orduan, bihotza galdu zuen. Ezin zuen txoria ukitu. Angeratu zen, ezinean, tuntun. Barruko atearen heldulekua jiraka entzun zen. Martha Halek eskuetatik kendu zion kutsa xerifaren emazteari eta bere beroki handiaren poltsikoan sartu zuen xerifa eta konderriko fiskala sukaldera itzultzearekin batera. Tira, Henry, esan zuen konderriko fiskalak izekaz. Gutxienez, gauza bat deskubritu dugu. Wright Andreak ez zuen puntadas josiko. Asmoa zuen, zelan esaten diozue, Andreok? Hale Andreak, berokiko poltsikoaren kontra zeukan eskua. Henderson jauna, deitzen diogu, korapiloz lotu. Entzun duzu, bere parekoen epaimaia, egilea Susan Glaspell, euskarazko itzulpena Ana Morales. Xerezaderen artxiboko beste atal bat entzun duzu. Gure doinua da Charleston Behind the Attic Door, Dance of the Winds taldearena. Efektuak Freesoundetik hartuak dira. 3 ubebikoitz.freesound.org. Podcast hau egiten dugu Saioa Gabikago Geaskoak, Jasone Larrinagak eta Ana Moralesek Bilbo Hiria Irratiko estudioan. Mila esker gurera hurbiltzeagatik. Gustora egon bazara, etorri hurrengo batean berriz ere, Xerezaderen artxiboa literatur podcastera. Laster arte!